Gaurko bideoan dokumentu bati goiburua, orri oina eta orri oharrak nola txertatu azalduko dugu. Horretarako lehenik eta behin, goiburu eta orri oina zer diren azalduko dut, eta ondoren oharrekin sartuko naiz. Goiburua, orri alde bati goiko zati honetan, margenaren barruan, sartu nahi diodan informazio bat izaten da. Gainera, bertan idazten dudan informazioa orri guztietan ikusiko da. Horretarako bi modu daude. Lehena, txertatu, goiburua edo orri oina, goiburukoa. Eta beste aukera bat, hemen bertan, margenaren gainean klik eginda, liotxo berria agertuko zait eta plus honi ematea izango da. Behin hori egindakoan ikusten duzu, margena aldatu egin dela, eta bertan idazteko aukera dudala. Orduan nik adibidez, hemen idatzeko dut, LibreOffice Writer. Hemen zer idatzi zaket, normalean dokumentuarekin zer ikusia duen informazioa. Dokumentuaren izena, edo egilea, edo horrelako gauzak. Baina, bakoitzak nahi duena, bere beharren arabera gauza bat edo beste idatziko. Hemen ikusten zuen bezala, hasierako margen honetaz gain, hemen bi tabulazio ditu. Horrek esan nahi du, tabulazio mugitzen dudan bakoitzan, horra jongo nezela, edo ona. Beti bezala, tabulazio hauen mugitu ditzaken nire beharren arabera. Orain, adibidez, goiburu honetan beste informazio bat nola gehitu azalduko dizuet. Edo, ze propietate eman. Hemen, ertza eta atzeko plano atalera joaten banaiz, ikusten dugu, ertzean, goiburu horri ertz bat emateko aukera dut. Adibidez, batena, lauki batekin inguratu ezak. Adibidez, ados ematen badiot, ikusten duzu. Nik kasu honetan, azpikoa bakarren nahi dut. Orduan, adibidez, hau aukeratuko dut, eta hemen klik egite badut, goikoa ezabatzen da. Zertarako nahi dut azpikoa, azpimarratze efektu antzeko bat lortu nahi dudalako. Ez da azpimarratzea, lerro guzti azpimarratuko duelako, baina, antzeko efektu bat. Orduan, hori aukeratuko dut, itzali gabe eta ezer gabe, baina, ados. Eta ikusten duzu, barkatu ustetu eski aukeratu dudala. Hemen goikoa kendu behar diot, eta orain kenduta dagoenean, ados, orduan azpimarratze efektu hori izango nuke. Aukera gehiago, hemen ditut, adibidez, area. Areak zaukera ematen dizkit, adibidez, kolore bat. Kolore bat emango diot, eta hori kolore horrekin agertuko zait. Kolorean ordez, efektu batzuk eman aldizkiot, hauetako efektu bat, adibidez, hau aukeratuko dut, ikusten duzu. Bitmapak, irudiak dira, eredu batzuk, puntuak, eta hola. Eta nik kasu honetan bitmapa azalduko izut. Bitmapa zertako erabili daiteke, adibidez, logo bat sartzeko. Txertatu irudia eginda ere egin daiteke, baina, ni modu honetan azalduko izut, beste modu bat izateko. Gehitu edo importatu egingo dut irudia, eta nire ordenagaiko irudien atalean, irakasten logo, hau sartuko dut. Izen bat ematen diot, eta ados. Nila da, aurretik sartua dut, horretik eman ditit errorei, baina, bestela hemen dago. Lehenengo gauza, nola agertzen dudan izango da. Lauzetan, tiratuta, edo kokapen eta tamaina pertsonzatu baten. Bi hauek egiten dutena irudia, edo askotan errepikatu nire duen espazio guztia bete arte, edo tiratuta jarri, espazio guztia hartuz, baina behin bakarrik agertuko da irudia. Nik kokapen eta tamaina pertsonzatu bat emango diot, eta eskalarekin jokatuko dut, zentimetroekin izan behar. Kokagunea, nahi duguna. Nik adibidez, behan eta eskuinean. Hemen, zabalera eta altueran portzentaia galdetzerakoan aurrebista hau gaizki geratzen da, baina gero ados ematerakoan ondo ikusko. Horren ulertuko duzu. Nik adibidez, irudi horren altuera errespetatu nahi dut. Eta zabalera, egokitu nahi dut nire horrira. Orduan, zabalera, nire horriaren 100 hartuko du, baina irudiaren altura 100. Ikusten duzu hemen horrela deformatuta agertzen dela, baina nik orain ados ematen badiot, ez da horrela agertzen. Pixka deformatuta baina hemen lerro jauzioa sartze badut, irudia ondo agertuko zait. Hau izan daiteke metodo bat, logoak jartzeko edo beste irudi moten bat, normalean logoak. Baina ez da beharrezkoa logoa jartzen, nahiko da hemen LibreOffice Writer jartzea, eta hemen adibidez, lanaren egilea edo dena delako. Behin goiburuen propietate hauek azalduta, gugonez, formatuei buruzko propietatetan. Propietate hauetan zein daude, lehenik eta behin goiburuari aktibatu nahi dudan edo ez, eta gero
bi hauek ditut. Lehenengo esaten du, ezkerreko eta eskuineko horrietan berdina izango den. Hau da, parea eta inpareetan, berdina izango den, edo adibidez, aldatu nahi dudan. Eta hurrengoak adibidez, azaltzen didana da, lehen horri aldean ere berdina izango den. Hau zertakorako izan daiteke interesgarria, adibidez, portadan ez dudalako nahi goibururik. Adibidez, hau aukeratu eta kenduko nuke. Ezkerreko eta eskuineko margena, adibidez, horriak eukidezake margen bat, baina honi esan aldiot, beste margen ezberdin baduela. Horriarekin zer ikusi ez duena. Eta azkenik bi hau ditugu, tartea eta altuera. Tarteak egiten duena da, goiburua eta dokumentuaren arteko tartea zehaztu. Adibidez, momentu honetan, nik hemen idatzi aldut. Baina hemen joate naiz eta tartea handitze badut, adibidez, zuzenean 2 zentimetroko tarte jarko dut, pixkat esageratua. Ados ematen badiot, ikusten duzue, tartea handitu dela. Hemen dago goiburua, hemen tartea eta hemen dokumentua. Tartean ezingo nuke ezer idatzi. Aldiz, hemen ezpean hori tartea zen eta hemen altuera dut. Altuera honek zehazten duena da, goiburuari zenbateko altuera eman nahi diodan. Adibidez, 2 zentimetroko emango diot, eta ados. Orduan ikusten duzu hemen goiburua tarte guzti honetan idatzi daitekela eta kasu honetan altuera euneko eman dio danez, deformatu egite zait logoa, Normalean, hemen digan joan genez hobeto, normalean bi aukera hauetan, altuera zegoena jartzen da eta doitu automatikoki altueraren ematen badiogu, bera egokitze zaigu, Eta tartea bakoitzaren beharren arabera, baina, nik uste 0,5 defektuz ematen duena, nahiko txukuna dela. Beraz, hemen goiburuei buruzko formatu azalpenak. Eta hemen horri oinarenak. Berdin-berdina dira, oraingoz ez dut aktibatuta, baina berdin-berdina dira, ez ditut azalduko. Azalduko dudana da horri oin bat nola sartu. Esan dudan bezala, txertatu ataletik, edo bestela hemen azpian klik eginda, plus honi eman da. Hemen ze informazio sartu diteke, berdina. Berdin sartu diteke hemen edo logo bat, edo dokumentuaren izena, edo dena delako. Nik kasu honetan, horri zenbakia sartuko dut, Eta gainera hemen ezkerrean sartu beharrean, tabulazioa sakatuko dut, 2 aldiz, eta hemen eskuin aldean idatziko dut. Nola txertatuko dut hemen horriaren zenbakia? Hemen txertatu atalean, eremuak atalera joango naiz, eta hemen asko ditut, ordua sartu dezaket, data, titulua, egilearen izena, aukera ezberdina ditut. Nik kasu honetan horri alde zenbakia sartuko dut, eta gainera, batzuk ikus dezazuen, horri alde zenbakiaz gain, hemen barra bat jarriko dut, eta horri alde kopurua ere jarriko dut. Kasu honetan, horri bakarra dudan ez, bat agertzen zait. Aldiz hemen, horri batu sortuko ditut, horri alde jauziarekin, eta ikusten duzue, orain 4 horri ditut, ez? 4. Hemen 4. 3, 4, hola gertuko ditzatek. Aurretik ere testua idatzi dezaket, 3tik, 3 horria, edo nahi dudana. Testua ere idatzi daiteke, baina hemen grisez agertzen diranak zenbaki dinamikoak dira, eta aldatzen joango dira gure dokumentuai horri kopuru aldatzen bazaiko, nik uste, goiburua eta horri honi buruz nahikoa informazio duzuela oraingoz, eta orain oharrak nola sartu azalduko dizut, Oharra hauek segurazki askotan ikusi dituzu dokumentu askotan, eta normalean, adibidez, hau froga bat da honi, ohar bat sartu nahi diot, eta gero ohar horretan, horriaren azpikaldean, informazio osagarri bat egituko diot. Nola egiten da hori? Hemen dudan botoi honek, txertatu oin oharra, edo bestela, beti bezala, txertatu atalaren barruan, oin oharra edo amaiera oharra. Oraingoz, oin oharra nahi dut. Oin ohar bat txertatzen dut, eta esaten dut. Hemen, informazio osagarria idatziko nuke, Eta zer egiten du honek? Horri horretara joate banaiz, hemen ikusten duzu bat txiki bat gehitzen duela, Eta horretan klik egiterakoan, bertara joango litzatik. Beste bat gehitzen badut, berdina. Bigarren frogari edo bigarren gaiari buruzko informazioa gehitu halko nuke. Ikusten duzuen bezala, hau horri honetik kanpo dago, dokumentuaren barruan dago. Beraz, guztiaztu beharko dugu, zenba sartu nahi dugun, edo ze espazio nahi diogun, horretarako propietateetan aldatuko genuko. Normalean, gutxi baldin badira, horrela nahikoa da. Eta ezberdintasun dago horri hoina eta
bukaerako oharren, barkatu, oin oharra eta bukaerako oharren artean, bukaerako oharrak egiten duena da dokumentuaren azken horrian txertatzen ditugu oharrak. Kasu honetan, 3 izatea, hemen azpian 3 bat izatea baino, nahiago dut azkeneko horrian egotea informazio hau, batena delakoagatik. Beraz, hemen egingo dut klik, eta ikusten duzu azkeneko horrira joan zaitela, bale? Lehen 4 eta gero, sortzen duen horri honetara. Hau, bukaerako ohar bat da, eta fijatzen bazarete, zenbaki erromatarretan egiten du, diferentziatzeko bata eta bestea, bale? Hemen gora joate banaiz, orain honek i txiki badu. Zun pixkat emango diotu bat ikusteko, baina, bat, bi, eta hau, i edo bat zenbaki erromatarra, bale? Diferentziatzeko, non topatu alditudan ohar hauek eta non hauek. Adibidez, hemen klik egiten badut, bigarren oharrera joaten da, eta hemen klik egiten badut, azkeneko horrira joango da. Jakin, bai horri oinek, adibidez horri oin hau aukeratzen badut, hemen estiloa zehazteko aukera duela, orduan horri oin guztiez estilo bat izango luketela, baina horretarako beste bideo tutorial batengo da, orokorrean dokumentuetako estiloei buruz, bale? Eta oin oharrekin berdin, adibidez, tamaino hau aldatu nahi badut, eta kolorea dutena delakoa, hemendik egingo nuke. Baina, horretarako esan bezala, estiloi buruzko bideo tutorialean irakurtza honena, bale? Besterik gabe, hau da, goiburu, horri oin eta horri buruz esateko nuena. Espero dut interesgarria suertatuko zizuela. Ondo izan.